eta orain bigarrengoan jatorri atzerritarreko ikasleen inklusioan sartuko nitzake. Puntu honetan, nik bi puntu bintzat beriziko nituzke, bi egoera beriziko nituzke, batetik ikasle etorkinak, etorri berria dianak, eta bestetik, bertak ikasleak jatorri atzerritarrekoen ondorengoak direnak, bi plano ezberdin dielako, bi egoera ezberdin dielako, eta inklusio egoki baten bila, egoerak bereiztea, nik uste interesgarria dela eta inklusioari lagundu ingo liokela. Ikasle etorkinen kasuan, ezaugarri nagusiak liake, zailtasun ekonomikoak, larriak edo oso larriak, kasu askotan, marginazioari lotuak, hizkuntza ulertzeko zailtasuna, sozializazio zailtasunak eta aisialdi izateko zailtasuna, ondoez emozionala, egoerak hala eraginda, karga familiarrak etxean askotan, eta eskakizun akademikoaren presioa eta garapen akademiko estandarra inundik ere burutu ezina. Horiek izango liake, horietako batzuk. Eta bertako ikasleak, etorkinen seme-alabak dienak, ez dinitezke etorkin konsideratu, ezik bertako autoktona liake hauek. Zailtasun ekonomioko eta eskola prozesua behar bezala garatzeko ezintasuna, ia besteen parekoa izan liteke zenbait kasutan, egoera ekonomiko larriak, bertakotzat ez konsideratuak izatea, horrek dakarren guztiarekin, arrazakeria esperientziak, bazterkeria, begirada, distantziak, irainak, ondo ez emozionala eta autoestimu apala, aisialdian eta sozializazio lodutako zailtasunak, familiako kargak etxean, besteak bezalaxe, erlijio eta balio desberdintasunak, eta garapen akademiko estandarra burutzeko zailtasunak. Gaitasunen arloan berriz, azpimarratuko nituzkenik, kultur errealitate desberdinak gela berean presente egin eta gorpuztuko aukera ematen duela realitateak, hori balio positibo gisa aurkeztuta eta planteatuta, eleaniztasuna, persona hauek eleanitzak dira, ia kasu guztietan, eta kasu gehienetan, eta euskaldunak bezalaxe, eta orduan hori ere balio positibo gisa planteatuko nuke, azkenean elkarren pareko egiten gaituenak, baldintza zailetan ikasteko motivazioa garatu izana, edo garatzea, jarrera gisa, estigmatizazioetan erori gabe, baina hori ere gaitasunen atalea sartuko nuke, kultura aniztasunetik aberazten dela jabetzeko aukera, gela barruan lantzeko idea gisa, eta euskaldunak ere migrari edo migrarien ondorengo izan garela islatzeko aukera. Habe guztiak, nolabait, gaitasunetan, alde positiboetan, lantzeko moduetan zelkatu litezkenak. Jatorri atzerritarreko ikasleen inklusioa bultatzeko praktika onak. 8 praktikako zerrenda proposatuko dizuet, formazio hontan. Lehenbizikoa litzake ikasle bakoitzak bere familiako bizitzan eta jatorrizko taldean gertatzen dena gelan partekatu ahal izatea erraztea, eta ekarpen hori irakasleek zein gainerako ikasleek modu positiboan hartzea eta baloratzea. Bigarren litzake, familia guztiek eskolako bizitzan parte hartzea bermatzea, gelan lagunduz, ikastetxeetako jardueretan parte hartuz. Hirugarrena litzake, kurrikuluna mundura irekitzea, ikasgelan jatorri atzerritarreko ikasleak egon edo ez egon. Nolabait kultura aniztasuna presente egitea eskola prozesu guztian, edo ikasgai guztietan, izan leke badaur txertatua, etikan, gorputz hezkuntzan, matematikatan, gizarten, ekonon, nolabait hori presente dagoela garatzea esan dezagun kurrikuluna. Bereizketa etnikoak ekidin, baita terminologian ere, referentziak egiterakoan, ikasleen familiekin, Marokoarra, Kolombiarra, Pakistandarra, solako referentziak aldala saiestu. Ez ahaztu familia alderdi guztiak ez direla beti koherenteak, ikastetxeko proiektu ezitzaileko balioekin, alderdi batzuk ez dira beti gokiek izango, eta orduan, beste kultura batekoak direlako, ez esan dezagun ontzat eman, jakinea bertako familiako balioak edo portaerak ez diran bezalaxe. Ikasle guztiak bertako direla berbalizatu eta nolabait hezkuntza beti ikaslearen hezkuntza kultura lokalean ematen dela hori beti azpimarratu, ikasle guztiak hemengoak dira. Erreferentzia lokalekin ezitzen ari dira etengabe.
Beste bat litzateke, familietan erabiltzen diren hizkuntzen aitortza eta presentzia sustatzea, ikasle horiek hizkuntza horiek mantentzea, aberastea nolabait hortara bultzatzea, eta era berean beste hizkuntzakiko jarrera positiboa garatzea ere. Beste praktika on bat litzateke, jatorri aniztasunaren atzean dagoen egoera sozial eta ekonomikoa kontuan hartzea, eta irakasleen esku hartzeak ez dezala arrakala hori handitu, baizik eta aldan neurrian murriztu edo desabantailan dauden horien sostengu elementu bezala lan egin. Eta azkenik, azken praktika ona izango litzake, aniztasun kulturala alperrik ez puztutzea. Ikasgelan modu askotako aniztasunak daude, eta aniztasun kulturala bat gehiago da, baina ez bakarra. Beraz, ez luke gehiagizko pisurik hartu beharko. Eta formazio saio honekin amaitzeko, arrazakeraren edo kulturartekotasunaren inguruan lan handia egiten duten zenbait elkarten referentziak eskolarako lagungarri izan direnak edo izan daitezkeenak. Orokorretatik hasiko naiz, eta beste bat lokala proposatuko dizuet. Orokorrak izango liake Sos Arrazakeria, CR Euskadi, Adinkide, Esperanza Latina, Kolore Guztiak, Nebipen ikitu elkartea, eremu desberdinetan, bakoitza bere matizakin, baina nolabait, bai immigrazioa, arrazakeria eta kulturartekotasuna erabatera edo bestera lantzen dituztenak, eta nolabait multikulturalitateari gehiago lotuta, eta esperientzia lokalean diharduena, Amer, Hernaniko elkarte multikulturalaren referentzia eman dizuet, nolabait, bai eskolan eta bai herriko integrazioari begira lan egiten duena, eta beste ikuspegi bat ematen duena. Beraz, oso informazio interesantea, irakasle ikuspegitik eta eskola ikuspegitik gertu izatea komeni dana, inklusio hau gelara eta eskolara ekartzeko.